Bilbo Zarra Forunera, urtero bezala hasiera emango diogu gure programazioari. Gutxi gora bera urtean zehar, 8-10 bat ekitaldi izango dira. Lehenengo 3 hileko honetan ikusten duzuen, 2 libururen aurkezpena dakargu. Otsailaren erdialdera beste 3 bat ekitaldi ingo ditugu, eta azkenak ekainaren hasieran. Horren lehenengo 3 hileko honetan, esan bezala, 2 libururen aurkezpena, gure ustez, 2 liburu aurten esanguratsuak izan direnak, albiste izan direnak motibo diferenteengatik. Alde batetik, Iñaki Irazuren liburua, Errukarriaren saria, asko behintzat espero gaitun liburua, edo itxaropen genuen liburua, ze Iñakiren poemak ezagunak ziren, edo behintzat ikusia genituen zenbait aldizkaritan, Javier Muguruzaren kantuetan, baina inoiz ez ditugu inoiz ikusi, ez genituen inoiz ikusi liburu formatuan orain arte. Urte asko pasatu dira eta azkenean aurten lortu du liburu hori egitea eta hemen aurkeztuko du orain. Liburuak oso harrera ona eduki du, badakigu bera pozik dagoela eta segurazki edukiko du jarraipena beste liburu batekin, laster. Bestea bihar aurkeztuko dugu, Oio Petxerena, beste gauza bategatik, 25. urteurrena delako. Iñaki Irazuren kasuan badakizuen nolako artista da, zer hemen egin ditu ja beste 3 emanaldi azkenengo urtietan. Eta hortik ikusi daiteke baita ere pixkat bere gusto literarioak nik uste zeintzuk dira. Egin zuan bat Antxon Balberdekin, Lizardiren poemekin, egin zuan beste bat Gontzal Mendibilekin, Iparragirreren bertsoekin, eta Gontzalekin baita ere Gandiagaren poemekin egin zuen beste emanaldi bat, berdin gaur bezala, musika eta poemak komentatuz eta irakorriz. Gaur ere ala ingo du, baina gaur diferentea da, bere poemak dira. Patricia Alerri buruz, esango dut, suerte handia eduki dugula, Bilbon ibili dalako, berakin asko ibili da atzerrian, eta jakik gendunean Bilbotik Sevillara berarekin jarri ginen harremanetan, gonbidatu gendun, eta onartu zuen gure gonbita, eta oso pozik ez. Barakaldon egin zituen lehenengo ikasketak, gero Donostian, gero atzerrian ibili da, eta bere ikasketekin batera, musikarien kasuan gertatzen da bezala, hainbat taldeetan ibili da, sortu, osatu, eta orain azken aldian Iberian Quartet taldean dabil gehien bat. Besterik ez, espero dut, oso ekitaldi polita aterako da. Historioaren liburu honekin izateko esperientzia bat, momentu batean izan da nola hitzak edo egiten duguna guri begira geratzen diren eta nola hitzek agindu egiten diguten, nire behintzat agindu egin didate. Momentu batean
izenburu jartzerakoan, benituen 3 edo 4 aukera. Eta errukiak dimesaria, zeinaz batzuetan galdetu didaten zergatik eta ez dudan jakin ondo erantzuten. Azken orduan alegatu zen. Eta azken momentuan alegatu zen. Eta gero, ia damutu nintzen. Aldatu egin nahi izan nuen berriro, baina aldatu nahi izan nuenean, hitzek uko egin zuten. Eta pixka bat, niri begira geratu ziren. Eta, hitzek niri begira geratu ziren, esan ez ior eta gu hemen. Hori da, sensazio hori edo historia behin bizi izan nuen musker batekin. Eta hemen ez da bakarrik hitzekin bizi baizik, beste hitz batzuekin ere bizi izan duen esperientzia da. Behin, komandut jaiotarrira joan nintzela, etxe zahar bat dugu familiak, eta udalarekin kontu bat zabata joan behar izan nuen. Eta kontu hori egin da, itzuleran erabaki nuen autobusean gabe oinez egitea. Eta sartu nintzen, edo jo nuen bide batean, bidea erreka baten ondoan zijoan, eta oso gustora, aran berdea eta errekaren zurrumurrua, eta oso gustora nentuan bidean. Arratzalde ederra zen. Halako batean, bidearen erdian, antxe, muskerra zegoen. Ez musker bat, muskerra, maiuskulez. Muskerra erdian zegoen, eta niri begira. Eta hola, bugua pixka bat ateratua, eta begi zabalarekin, nire begira zegoen. Zerbait poetiko izateko, esan monuke, haren azalaren berdea, edo hobeto esan, haran berdea, inguruko mendien berdea, haren azalaren berdearen oi hartzuna zela. Orduan nire, berari begira botu nintzen. Hortxeak geunden, bakoitza bere tokian, beriz beri, bio bakarrik, arrazaleko bakardade handi hartan. Halako batean, pixka bat, egin nuen pauso bat aurrera, ozen. Eta gero, beste bat, ozen, usetuko nuelakoan. Baina, baita zer ere. Bera, geldi iraun zuen, bere tokian, eta jakina, begi bakarrarekin, nire begira. Argi zegoen, nor zen bertakoa, eta nor zen sarkina. Eta argi zegoen, zer esan nahi zidan, bere begi zabalduarekin, esan nahi zidan, ior, eta ni hemen. Orduan, inguratu nuen, eta aurrera segitu nuen, eta muskerra, ez muskerra, atzean utzita. Gero, handi, egun batzuetara edo, hasi nintzen nire obsesioetako batekin etxean, eta da ordenatzea, paperak ordenatu, eta txukunketa atake bat ematzean. Eta kajoi batean, poema bat ikusi nuen, aspaldi idatzitako poema bat. Eta poema zabaltzean, ikusi nuen, itzuli, itzan, giro guztia, muskerra, eta sentitu nuen hitz horiek esan egiten nindutela.
edo gehiago, hitz horiek niri begira zeudela. Arrazalde hartako muskarraren begi zabalduarekin. Eta hitz horiek adierazten zidatela Ior eta gu hemen. Hau da, boza barruan poema. Eta da, itzuliko naiz, errantzion mutiko hori. Mutiko hori orain, leiotik begira da beti. Aruntza begira, zain. Mutiko egon zaite lasai, itzuliko naiz eta. Odeiak dira goitik. Antzarak iragaten dira, hegoaldera hemendik. Antzara joan ziren, ez dira itzuli aspaldian, inor gutxi da kalean. Mendiko gizona ez bada, jaisten denean. Mutiko hasi da, etxe utxean da, gizon bat da. Leiuti begira, aruntza begira, zain. Mendialdera beti. Herrian bakarri da. Inorrez kale guztietan. Mutuan, bozabarruan, musker batek dio begiratzen, mendira egitean. Badago poemaren definizio bat, asko gustatzen zaidana. Egin izan ditut definizioaren araberako poemak, baina liburu honetan oso gutxi ageri dira. Ia, hau da bakarra. Anaizarrenak, eskribitzen duenak, eta Bernardo Txaga bezala firmatzen du. Badauka
gauza bat literaturari buruz, esan duena nola oso gutxi. Eta esaten du, alde batetik dago esperientzia, eta bestetik daude subkontzientea. Barruko indar irrazional horiek deitu zena, deitu denarelakoa. Eta horrek elaborazio bat egiten du, ezta? Hori oso ondo, hori betetzen da pixka bat poema honetan, Euriaren bestaldean. Aipatu dut, gustatzen zuen dela definizio bat poesiarena. Eta da, amets baten tankera duen historia bat, baina zentzuz betea. Hau da, amets baten itxura dauka, amets baten modua ematen du, baina zentzuz betea amets hori. Ez da, irrazionalidade hutsa. Eske bat hori da, beste batzuetan beteagoan egin izan dudana, baina liburu honetan esan nuke ezetz. Naiz eta beti narratiboenean ere behar da subkontzientearen zen horren elaborazioa, ez da? Historia hau, oso berriro joan naiz aurretan. Izatez, hau sukaldek antolatua dago, baina ez dakit zer egiten duen historia honek liburu honetan. Ez da nire bost sukaldetan antolatzen dut nire bizitza. Eta hau da nire lehen sukaldekoa, eta beste guztiak dira, bigarrena, hirugarrena, laugarrena. Baina, hemen dago. Txikian nintzela, izan nahituen 7, 8 urte, 6 urte, gaxoari jarri nintzen, gaxoari luzea izan nuen. Eta herriko etxe ondi hartan egoten nintzen bakarrik, egoten nintzen amarekin, ama eta bio bakarrik, etxe ondi hartan. Bueno, ondia ez, ondia. Zeran, beko bajera, lehenengo solaiba, belarrena, gambara, eta gogoratzen dudanean, oroitzen izanean, ondiago egiten, azten da. Amak, hobeto zaintzeko sukaldean, egin zuten ohol batzuekin ohantze bat, ez da, ohin moduko bat. Eta horrela, amak begiratzea ninduen, zaintzea ninduen, eta antxe edukitzen nuen. Antxe ematen nuen eguna, hilabetea, gau eta bestea. Egun batean zerbait oso bitxia gertatu zen. Oso bitxia. Eta are bitxiagoa, Euskaldun etxe batean, non eta lotxa izan behar den, lotxa ez bagenu, sukaldean sartuko ginateke, eta, zehose izan behar da. Egun hartan, batea josuten, tok-tok, ez timbrea josuten. Amak atea zabaldu zuen, eta gizon bat zen. Eta gizona, amak sukalderaino ekarri zuen, sukalderaino. Bueno, nian nengoen, eta han eman zuten denbora puska bat. Gizonarek, nire ama, lapadora jarrita zegoen, eta esan behar da, nire ez egatela kasu hontirik egin. Ez dugu horatzen, ez gizonaren aldetik, eta ez amaren aldetik. Haien arteko kontu batean aritu ziren. Gogoratzen dut, tonoa, oso leguna, oso gunetsua, oso ondo, baina niri oso kontu gutxi. Bueno, han eman duen, eta han eman zuten denbora puska bat. Zukaldean. Halako batean, agurtzerakoan, gizonak opari bat eman zion. Eta oparia zen paper polit batean bildua. Bueno, opari hori zan zagarra zulatu eta
hazi txurtena eta haziak ateratzeko gailua edo tresna. Bai, esan zekegu Sagararen bihotza ateratzeko tresna. Hori eman zion, opari hori, eta agurtu zen. Sartu bezala, nire kaso handerik egin gara, bentsat ez dugu horretzen. Antxe hori izanik, begi, zerte. Hor amaitu zen kontua, atea itxi, eta gizon da, desagertu zen betirako. Eduzten berriro agertu. Pasatu ziren urteak eta berriro betikoa, etxezar bat, utxik, amantonatua, udalarekin, betiko, hauzia. Metro hauek ez dira zuena, paso eskubidea dugu, betiko hauzioiek asko entretenitzen gaituztenak. Orduan, berriro herrira joan nuen, eta kutxiri bat nuen, soka bat mozteko. Sokaldean sartu nintzen, kajoia zerrotu nuen, eta antxe zegoen, Sagarrari bihotza ateratzeko gailua. Berria, inoiz ez zen erabili. Eta esango nuke, tresnaren ahoan, lehen eguneko gizonarek eman zioneko eguneko distira. Distira guri politua gordetzen zuela bere ahoan. Hor hasi zen, eta han utzi noan, hori. Poema hau irakurtzen duanean, gauza bat, ume bat, jaiotzen zait nire barruan, jaio ez, ume bat agertzen da, azaltzen da nire barruan. Eta ume horrek begiak zabalik ditu. Esan nuke ume horrek ez dituela itxi bere begiak, azkeneko, inoiz. Egon dara hor barruan beti, hartuta begia zabalik. Poema birakurtzen berriro azaltzen da. Eta berriro nire barruan gora egiten da. Eta nire begietara hurbiltzen da. Zeinek irakurtzen du poema honek, ala sukaldean zegoen ume arek. Poema da, Euriaren bestaldean. Euriaren bestaldean, gizon bat bizita. Inork ez dakin nongo baten. Utxik egun batean, lainoaren artetik agertu omen zen. Eskutitzak ez ditu inoiz zabaltzen, deirik ez hartzen, bizi den etxeko leio kosketan, ez du lorerik apaintzeko jartzen. Amets egitean, inork ulertzen ez duen beste hizkuntza batean, beste ele batean mintzatzen duen. Zakorra hartuta, mendialdera bakarrik da joaten. Mundu guztiarekin, unetxoa bertzen, beti ere legean duela jokatzen. Laguntza emateko bere burua, bere ala du eskaintzen. Egun batean, zera, emakume bat etorri zitzaion, paper politean bildutako opariarekin. Sagarrari bihotza ateratzeko tresna batekin. Eta arrezkero, sukaldeko armairuan kordeon doka. Kajoi batean, eta berria, inoiz ere erabili gabea alegia. Esan dudan bezala, Sagarraren aragi zurian barrena, alderik alde sartuz zuloa egiten du. Txortena haziak mamiaren barrutik erausten ditularik. Ez ateratzen ditularik, erausten ditularik. Galeen ezkero bere nongoaz, irri batekin beti erantzuten, baita bertatik eta bestean hasten da ez egiten. Baina, lagunok, euria denean. Eta euria da, gero, aipatuko du, kalean dauden ondasun handiak. Eta, lanproa, lagunak, euria.
kafea eta baina, euriarenean, poz batek hartzen du barruz. Ziur sentitzen da, berriz babesean. Lainoaren artetik joan egiten da. Baina, euriarenean, poz batek hartzen du barruz. Ziur sentitzen da, berriz babesean. Lainoaren artetik berriz antolatzen da. Ona etorri nezenean, pensatzen duen, Patriziak sasoa jotzen duen bitartetan errepasatuko du. Hobeto antoratzeko. Ezin dut, Patrizia? Erabakia da. Hemen ekarri dudana da, harimo lapurra. Letra hauek Javier Moruzak kantatzen du. Gura egiterakoan aitortu behar dut oso fortunatua izan naizela. Botilleros inguratu egon naiz. Eta alkulariz, konplizez, eta gainera konplize, mailako konplizeak, ez? Eta lagundu didate, eta... Bueno, ezin kexatu. Anedota hauten, Errumanian, egin dugu edari. Errumanian barrena ibili gara. Oso usartak izan gara. Oso usartak ez Errumanian ibiltzetik, joan hori ere bai. Oso usartak ze tur bat egin dugu.
eta egunero iriz aldatzen, egunero maleta jetxi, egunero maletak, eta egunero lago autobus. Gidariak emenatzen gintuen, eramaten gintuen, total, bere variazioak edo bere aldaketak suposatzen zuen niretzat zerbait oso larria, barkatzen ez dudana. Igual da, barkatzen ez dudana, eta da, nire lo orduak uritxitzea. Egiten zuen bere jokaldia, eta Hamretan abiatu beharrean, goizeko, zortzietan abiatu gara, nola, maikak dira, alegatu berri, hori ez du barkatzen. Zerbait izan nuen. Otean pekatu bat egin nuen. Eta pekatua izan zen bakarrik gelditzea. Bakardaren pekatua. Beti erosi nuen liburu bat. Eta erosi nuen bakarrik horregatik. Indiako jakintxuetakoa edo. Oso, bai. Handokat etxean. Eta erosi nuen, zabaldu nuen, zioen. Porque la etimología de la palabra pecado, eta nik usunan, hau erosi berdeat. Bueno, baina, hasi naiz gutxenei zazpi aldiz, liburuekin gogoratzen ezanean, hartzen du liburua, zabaltzen dut, bai non zegoen hori, liburu osa jakin nahi horretarako, ez da? Eta, ez du bilatu rendik, ez du bilatu. Bilatzen dudanean, barrio esan hori perrori, ez da zerretan tolatzeko, eta esan hori zuen. Eta nahi bekatu hori jaziot, inon kontatu. Zeki, zu zareta lehenak, eta eskarrik asko, nire terapiari laguntza bat. Romanian barrena genbiltzan, Transilvanian, Sirius, izaneko hirian. Autobusetik jestean, gidariak esan zuen, badago kosmetika denda bat, Espainian baino zazpi aldiz merkeagoa, marka, oso ona, nazioartekoa, eta bar. Eta zazpi aldiz merkeagoa, antxean mantzan, autobus osoa atzetik, denda batera. Nahiago izan duen, bakarrik jo, eta Sirius irian barrena, zantxe etorbi nagusia edo kale zabaldena. Nola, etortzean konturatu nintzen, ia mundu guztia gona dela Romanian, eta baina goiagotan, ez dizuet detalioerik kontatuko, ez da? Gero dara zoan, kafeteriak, turistas batetako terrazak, okindegi bereziak, ez dakit, oso gero politia zegoen, ez da? Alako batean, Espaloian, eta esan bezala, baina taldetik berezita. Espaloian indola letrero bat ikusi nuen. Letrero zioen antikites. Eta letreroak zeuken fletxa bat. Eta fletxak eramaten zuen tunen estu batean. Etxe baten azpian zeuken tunen antzeko bat. Antikites, ostras. Begia argitu zitzaidan, antikites. Eta, esaten nuen, klaro, ondo zeuden kosmetikoak, ondo zeuden zapatak, ondo zeuden hogi bereziak, baina hori beste zerbaiten min lehentzen. Ez da zen, harima, zukeen zerbaiten min. Ez da? Zer bituko nuen antikites horretan. Agian, bornizko giltza zar bat mendeak izango zituena. Agian, hango pintura bizi, egiten da burdin, zerutiarrez, hori bizi-biziz egiten den retaula bat. Edo agian, Istanbulen ikusi nituen antzeko
busteinezko lanpara bat, hildakoei, argi egiteko bere bidean, ez da, gizajo horiei, edo gaixo horiei. Orduan, begiarrituta fletxaren norabidean sartu nintzen. Zarkatu nuen, amako batean, atera nintzen, patio batean. Patioan, bakar-bakarren nengoen. Fedaduna banintz, esan buruke, jainkoa eta bio bakarrik, edo jainkoa bakarrik zekiela nian nengoela, baina ez da nire kasua. Beraz, inork zekien, han nengoenek. Han, zegoen, jardin erdia abandonatu bat, bajera batzuk, kristala utxiak. Bueno, aurrera joan nuen, eta ikusi nuenan, andre bat, balkoe batean, urrunera begira, zorron, goiti ebera, beltzez jantzita. Zokan, baina beltza, beltzez, zorron. Haren aurpegia zen zimurrezko ukabila. Aurrera genuen, eta eskerrak ondo jarritan eukala, nire aurrean zudu bat zuen. Eta zen, sotano baten ahozulua, tapak eguta zegoen, eskariera batzuk bera egiten zuten, eta ia, antzen egin eskariera bera. Ikusi nuen, etzen sarrera, zen aho bat, zulo berriz baten ahoa. Eta beti bezala, itzagoen bezala, niri beginak. Orduan, esan nuen, ez, hemen, momentu honetan zerbait pasatzen zait, zerbait okerra, eta inor ez da enteratuko. Desagertzen banaiz behar, inor ez du jakindu momentu honetan zer pasatu zaitan. Orduan, atzera egin nahi zen. Berriro terrazak, etorri nagusia, eta berriro atzera egin nahi zen. Baina, berandu dizen. Zergatik? Ordurako nitaz beste bat jabetu zelako. Ordurako beste bat bihurtua nintzelako. Beste bat. Ordurako harima lapurra nintzelako. Giltza, zahar bat, erretaule edo pintura bat, lanpusteinezko lanpara bat, harima lapurra nintzen. Harima lapurra zuhur ibiltzeko, ari dira esaka, bazterri guztietan. Harima lapurra omen gabe, zalu harin. Irrizuri bat, eizuri bat, eta harima lapurtu dizu, konturatu ere egin gabe. Irrizuri bat, eizuri bat, eta beraren azarra lagun. Eskua erabili beharri gabe. Oso arriskutsua dela diote, harremana hasi eskero, ezin duzula atzen egin. Eizuri bat, irrizuri bat, eta uste gabe, jabea duzu lagun. Harima kentua dizu. Harima lapurra honen dabil. Zalu harima. Oso arriskutsua dela diote. Zalu harima.
Arima gara honek esan gauza dauden bezala, arima lujozko artikulu bada. Urrengo protagonista keinu hau egiten du, baina bere goera personala larriagia da. Arima bila ibiltzeko. Nahikoa du beste gauza prosaikoagoak. Bere ditu. Autobusean igo ginen, eta Bukarest taldera abiatu ginen. Gidarian, molean oso iztuna zen. Eta zabaltasunez betetzen zuen bere egitekoa. Orain ikusten, Eliza ortodoxori, hor Dracula kontea biltzen zen edo elkartzen zen bere maitalearekin. Eta oso Dracula oso xamurra zen, xamurra bai berarekin. Enamorata zegoen, jota zegoen, bere maitale horrekin. Maitaleak bosen edala eman zizkion. Eta gerokoak, beste baterako. Edo ikusten, jauregi bat, ikitonak dira. Ikitoek ez dituzte komunak jauregi barruan jartzen. Bezik eta kanpoan egiten dute beste eraikuntza bat. Ikusten dorre horiek, estilo hori, kukultxu bat bezaila eta hori, indeko estiloa edo estetika izaten dute. Ikusten dorre urrekara haiek, urrezko xaflak, hori bai, Ijiton errelea ez da bizi, bere egoitza beste leku batean. Oso emana zen, azalpenetan, eta halako batean, Silvius Erretik
ateratzerakoan, esan zegoen begira, etxe hori. Etxe hori begiratu genuen, da etxe eder bazan. Eraikuntza polita. Inguruan jardinak zituen, arbolak. Aldamenean kotxe beltza. Beltza, dotorea, distira guri bat, zeriona, antxe. Eta halako isiltasun bat, isiltasun handi batek biltzen zuen etxe hura. Edo beto zen, isiltasun handi bat zerion etxeari. Jaiotzen zen etxe hartan ingurukoa biltzen zuena bere baitan. Begira, etxe hori, eta denok adi geratu ginen, zer esako. Eta bakarrik, iruitz, esan zituen, iruitz, doil, soil, eta gainera ohikoa zuen, baina tono apalago batean. Esan zuen, poliziaren egoitza, sekuritate. Orduan, etxeari zerion izan handi hura, autobus barroan sartu zen, eta normalean zeuden bozak eta zormurruak eta isilune handi bat ere zen. Hortxe amaitu zen azalpen guztia, eta autobusean horrela zeritu genuen, puska on batean. Halako batean berriro, bozak eta zormurruak eta oiluak eta animazioa berriro piztu zen arte. Erekun zartan, gauza batek eman zen atenzio. Eta zen, pertsianak bajatuta zen. Zer egiten zuten pertsianak bajatuta? Goizeko marrak, amaikak, giro politxa zegoen, kanpoan. Orduan, kotxe beltz arek beste kotxe beltz batera eraman ninduen. Eta jardinarek beste jardin batera eraman ninduen. Eta pertsiana, bajatutako pertsiana haiek beste pertsiana batzuen eraman ninduen. Batzuetara eraman nindut. Okan bezala, ez da, orain eta berrien ere txan. Eta batean, Donostin nengoen, gobernu zibil iristen zitzaion edo zeritzan, orain ez dakit nola deitzen duten, baina ari hartan zan, gobernu zibil iristen zan horretan nengoen, zuloteri bat, zinoen goen ministerian bilatuko bageno, zuloteri. Eta hango zulo batean nengoen. Eta hango zulo horretan gizon bat zegoen. Gizon zurtz bat. Eta hemen ona ekartzen dudan gizon zurtz ura. Pertsianak. Jaitsi eta zarrera bat zegoen, eta nola salbuespen egora zegoen, jesun eta uza, gura zen garri bat, vamos, eske, hanere bai, hijitak zeuden da zer etzegoena, vamos, denetarik, hanere, anetzegoen animazio handerik. Pertsianak zen, negar eginean, hasi zitzaigun. Batean, hasi zitzaigun, lagun batek emengoen. Negar eginean, hasi zitzaigun. Untxika. Ondoan genuen 30 urte inguruko gizon gazte bat. Lepo zegoen sarrerako ziega handi hartan, gure hori eskuekin eusten ziola, lurrare begira tamala jotzen.
ergelanok, ergelanok, baina, ikusi egitezkiat. Ikusi egitezkiat autobusean sartzen, ikusi. Baina biaiek, bi poliziaiek, barruan zeudela ere, oartuta ere, ezin eutxi nonbait, urkoaren patrikan, eskua sartzeko zuen jokoari. Bete-betean harrapatu zuten. Atxilo hartuta, komisariara ekarri zuten. Zuhurtzia gutxiko gizasen gure, imprudente. Bere buruan konfiantza handia izan nobet, eta aukeronari ezin ukoen. Abideziak, ze arrisku dakarra. Hori da, doain bat, ez da? Baina doaina kontrolatzean, ez da res, ez da? Gauren erdian, itauketa gelara eraman zuten. Eta ari zirenean, bat-batean, pertsena guztia bajatu zizkioten. Bertan bera erortzen utziz. Kolpean, trakatx, impresia eragiteko zarrata atereaz. Gobernu zibilian oso ondo egiten moduen. Benturrak airean, bertatik benturrak airean jarri zen. Ondo baitzekien horrek zer esan nahi zuen. Amaitua zirela, hango berriketak. Aurrean jarritako paper guztiak sinatu zituen. Azken urtean Donostian izandako kartera laporeta guztiak gala jaina. Eta berak esate zuen, hori izan zen lehen, aspaldiko urteetan, eta bera dena. Amorru bizian zegoen gizuna, bere burua gogor hartzen. Noiz bertu da, markatuko zion, bere bururi egin hartza. Ez nian eta horren beharrik, banku batean arinak lanean eta orain bota egingo naziote kale gorrira joder! Lagunak nabio, harretuta genian elkarre behiratzen. Destaina keinua ezin egitatuz. Burua bihurtuta elkarre behiratzen. Ulertzen zaila, ulertzen gaitza jotzen genuen arinkeriatik. Atzamar erakuslea lokera eramanez, morroia burutik ondo otasun egin. Ne haurtxoak, ñañan inberdik, ñañan joder! Eta orain bankutik botako natxiotek, aurrioak, ñañan inberdik. Puska baterako, bera kartxelara eramango zuten, eta bitartean haurtxoak da zeinak mantendu behar zuen. Zuhurtziak, ezak, nolako ondorena ekartzea duen. Kartera zale da, antza zegoen, burua makur, eta amara jotzen.
hau izan. Hau ikatzeko zalantza izan dut. Pentsatzen da, gauza gutxi da. Jantaren aurrera ikatzeko. Ia, izoko batzuk, hotzekin egindako jolas bat. Behago dugu, beti trascendenteagoa da, eta pixka bat, duda izan nuen, eta nire barruak esaten zidan gauza da, ez alaski izuela entitaderik edo. Baina, ekarra egin dut. Eta azkenean ez dut onartu. Rima eta jolas horiek, umen kontuak direla edo ez umekeriak, baizik. Umei dagozkien gauzak, ezta? Tintin, tonton, rima horiek, Hala ere, pensatzen dut, hots, gora bela batean, egon daitekela destino bat, edo bizitza bat. Hori, gero, kasu batekin, argituko dut, kasu bat. Kontua da, bukatu azkenekoan, genuen zoan geunden, eta kontua da gero, gauza handia da kalea. Gauza handia da kalea. Baita, esperantza izena duena bezain meharra eta estua denean. Orduan ere, gauza handia da kalea. Horretarako, zulo batean, aldi bat, egotea hori lortzeko, egi hori lortzeko, aldi bat, zulo batean egotea bezalakorik ez dago. Zenbat ontasun, egokitzen dugun, kalean gabiltzenean. Adibidez, agur isen bat. Lanetik, ateratzen nintzena, bizkor, etxera bidea hartzen duen. Bizkor, ez puntualidad garatik, baizik eta gozeagatik, eta antxe, espaloian, etxerako bidea hartzen duen. Baina, batzutan, ikusten nuen, agure xer bat, nastoi bat lagun zuela, lagun bakar, zuela, kalean. Haren gelditasunak, atentzioa baten ziren, hainbeste zen, ni batzuetan, lortzen zuen nire pauso bizi horretatik etxi egitea, ustea, eta une batean begira lotzen nintzen, ez? Eta geldi zijoan, ez? Hain geldi bazijoan. Hori da, agure xarra, agure xarra, xarra, kalean gora, agure xarra. Poliki, hain poliki iritsiko den batek, jakin. Hain poliki aurrera du atzeragoan ezin, jakin. Baina joan, badoaren makilari lagun bakar. Xarra, kalean gora, agure xarra. Xarra, nola haute, agure xarra. Kalean gora badoa joan makilari lagun bakar. Bain dude dut, ezak zer, gotxaren gora bera hori. Esan dut, askotan, gotxaren gora bera bat oso importantea izan daitekela. Eta adibide batzuk okurritzen zaizkit. Nahiko, baina ez dut esango adibide komprometitu bat. Adibidez esango dut, adibide laitx bat. Adibidez, leheno esan dut, balkoian zegoela agure
andra edo atxo xar bat. Ikusi nuen berriro ikusten ari nintzen, ez. Xar, ez, zahar. Atxo zahar bat. Orduan, ja beste kategoria eman nion. Antzegoen atxo hori. Eta nire beldurrari, klaro. Xarra baldin bada, zahar. Eta, esan dut, adibide, laitxa izango da. Hori, katzen da zuhur eta xugur, ez? Herrian, bazan, eta jabukatzen du, herrian bazan gizon bat. Eta denez egiten xugurra zela. Eta denak alako irri onbera batekin tratatzen zuten. Ezak ez egida beti izekenari edo xugurra denari beti mundu guztiak irri onbera batekin hartzen du. Eta, adibidez, arroztegira joaten zen nire koparekin egurra erostera kalefazio edo zurtarako. Zer egiten zuen? Joaten zen, esaten zuen, bai, lortu, zegoen agur bila, hartzen zuen, saskia, eta egiten zuen artelan bat. Ez zuen saskia betetzen, ez. Banan, kolokatzen joan zen, eta egiten zuen alako torre kupula eder bat. Artista bat. Orduan, saskikada baten presioan, bi eramaten zuen. Azkenean, jakinean, arrozak esan zion, modu honean, edo zain honean, ez itxutzeko. Ez dago ja negozio honen da, ez itxutzeko. Eta, olako martez. Edo, denos egiten, kafea etxean hartzen dira, gero, tabernara joan da, nula, bikarbonatoa. Gratis zen, tabernatan, kafea etxean hartu, eta gero tabernara joan da, ez bikarbonatoa. Ezan pobre, Pero no zeukan, eta gizon hori. Alkate izan zen, eta garai batean gizon zuhur bat izan zen. Buru honekoa, zentzu honekoa, argia. Zer pasatu zitzain? Egun batean gizon zuhur hori kalean zegoela, erori egin zen. Eta xugur geratu zen betiako.
handia da. Adibidez, Agurizarra dago. Lanbroa dago, euria dago. Laguna dago, jendea dago. Zenbat ondosun egokitzen dugun kalean dutzen. Adibidez behin, Jose Maria Larrea zenarekin egokitu nintzen. Beste askotan bezala. Larronek bazuen oso kolidode ona eta bere alde esaten duena zerbait. Eta da beti hitz egiten zuenean, beti zerbait esan egiten zuen. Hitz egitea. Hitz egiten zuenean, esan egiten zuen zerbait, beti. Beraz, egiten zuenean ohar bat, txiste bat, beti, eta horren irabeiko dut, nire asko gustatzen zaidan hitz bat, eta da, arraildura. Pitzada, arraildura bat. Morro batean, esi batean, dagoen arraildura. Eta arraildurak zer du, barrura argia sartzen da. Nire esperantza, nire iritzian, nire liburuan, poema bakoitza arraildura da, argia sartzen da, eta zerbait gertatzen ari da. Barkatu propaganda egitea nire alde, norbaitak egin behar du. Garreak doa jorri zuen. Behin, Erribera kalean geundela, gogoratzen naiz, solasen arekinela, solasa eten zuen, gelditu zen, eta esan ziren, begira, ibaiaren bestaldera kontatuz. Begira, zer duen, enten ditzen. Eta letrero bat zegoen, asegurazione nazional. Asegurazione nazional, eta berak zaztean. Kafkak lan egin zuen horretan. Zondo horretzen diz. Beste agusta askotaz. Kafkak oso irakurri nuen aurreko mendeko, nire etxe gustatzen, aurreko mendeko espresio hori zartu egiten hau. Aurreko mendeko poetika sakonena duena, poeta sakonena edo aurreko mendeko munduaren muina harrapatu zuena. Bere paraboletan, bere testuetan, eta hortik, omentator, gure hiztegia arruntean, erabiltzea, hori kafkiarra da. Niz zerrenda bat daukat, egindako, edo pasatu zizkidan, guzak kafkianoek. Eta horren, zergatik? Eta da nire gogoetan. Zergatik izan zuen hori. Zergatik iritsi zen muinera bera. Eta ez beste batzuk. Edo bestela esan da, nondik hitz egiten da? Zein da hitzaren jaiogunea? Nondik hitz egiten dugu? Kale zahar batetik, baserri batetik, hiri batetik, nondik? Non sortzen da? Musikarekin igual, non sortzen da musika hori? Nuevo Orleans, landa batean, tunel batean, ez batean. Kafka begian zegoen. Eta begitik ikusten zuen. Imperio Austro-Hungaroaren hiriburuan bizi zen. Biena. Hori bat, bi, Kafka abukatua zen. Lege gizona. Hiru, ez zuen edozein arlotan lan egiten. Ez, lan istripuetako indemnizazioak ordaintzeko lanean lan egiten zuen. Eta lau,
judua zen. Eta judua zer da, beti aparte dagoena, ez dagoena barruan. Eta zer da hitza? Lekurik ez duenaren lekua. Leku bat uzten dugunean, bete dezakegun lekua. Orduan, oso adierazgarri utzi zait, eta oso sintomatikoa edo oso esanguratsua. Nondik sortzen da hitza? Kafkak badu esaldi sakonetakoa edo omen dena. Eta esaldi sakonetakoa hori da esan omen zuen behin, eta orain Labarretara joango naiz, esan omen zuen testu batean dio. Oso gutxik iraun diote bizirik Sirenen kantuari. Badakizue Ulises, eta Ulises poste batera lotzeko esan ziren marinelei, eta ez dakit tapatzeko ere bai, tapatzeko, lotzeko, ze bestela esan izango gauza, arrezifera edo, eramateko bere barkoa, esan da mito hori, bai? Urban, Kafkak dio testo labor batean, lehenengo liburuan, dio oso gutxi iraun diote bizirik, atera dela bizirik, iraun diote bizirik, Sirenen kantuari, ziren. Baina inorrez haien isiltasunari. Inor ez da bizirik ateratzen, ez badu Sirena, edo Sirenen kantua aditzen. Esaldi edarrekin ze pasatzen da, eta esaldi beti horiekin, ze pasatzen da, hasierara joan, naiz, guri begira geratzen direla. Eta muskerraren begi zabaldu horrekin geratzen direla, guri begira. Bona horretan, lotzen dut Kafkaren aipu horrekin. Lotzen dut zergatik, aber non dago. Jarri ditut, hemen. Jarri gabe. Zaldibinetan. Labarrak agertzen dira. Dei bat agertzen da. Eta dei horrek bidetik atera arazten du. Eta da, lotzen dut, erlazionatzen dut aurrekorekin. Zaldibinetan, bakarrik noa. Gero, probatu dut txistuka ere, bale? Zeko dira zuzta? Zuzera musika zalikoa. Zaldibinetan, bakarrik noa. Lokatz, Navarra, zartetan. Itxasoren, Labarren, ertzean, zorromurua, arroan gora. Bide honetik joan banintz, garben ituzke izango orain zapatak alagia. Baina ni zorromuruaren min nintzen, eta ertzera hurbildu naiz. Zorromuruaren min nintzen, eta lokatzetan sartu niz. Errepikatuko dut Maitia
zira, kantaren zatitxo bat, bai? Jende oso argia dago, kritikotan da konturatu naiz liburu honen bidean. Eta kritiko horiek hautek esan zuen, musikalitatea aipatu zuen. Eta pensatu nuen, bai, azkeneko saia. Aukeratzeko eta bilduma hori egiteko, pensatu nuen, zer daukate hauek edo zein sartuko zein ez. Eta orduan, musikarekin lotzen nituen, musika bat sarrarazten zidaten letrak aukeratu nituen. Musika diferenteak ziren. Bata, ez dakit, gabarrean, zerabaitako estetika bat. Beste bat, lirikoagoa, beste bat, torlan, bai. Hau, zaldibidetan, zeinan, Kafkak esaten zuen, eta nik esan dut, denak ez dira egizten, bere biliaren azkenera, baina inor ez da egizten, inor ez du burutzen, bere bidaia, zapatak zikindu gabe. Lokatzetan sartu gabe, sari bat ordentu barrako sari bat. Nik hau, zaldibidetan imaginatzen nuen kanta liriko batekin, baina... Txistuka zaiatu naiz, baina ez dut zaiatu, Horatzen duzu kanta hori Marinak edo badu kanta bat Gurdibidetan, ez da zaldibidetan, Gurdibidetan Tarirarero, lairarararo, larirarero, tarirarero, toirarirare, tarirarero, larararo, trairarero, tarirarero. Bat, bi.
Bigarrena da lepo beltzean. Eta da sasoaren hotza. Beti dituzai gaua eta sasoa. Eta sasoa nola garbitzen da. Nire zarantza da, noiz irakurri behar genuen hasieran, dena garbitu eta ia garbian hasteko, edo orain pixka bat ahintzeko. Patriziaren zara da, lepo beltzean, xamur-xamurran, burutak kanta bat egin edo, xamur-xamurran, saxoaren hotza, gaueko isilean, bihotzaren lagun. Bufanda leuna baliz bezala, gauaren lepoan, saxoaren hotza. Bihotzaren goza, zarazu, gau isilearen lepo beltzen. Gracias.